Natalia berdin Belen Esteban. Bueno. Baina Belen Esteban, berdina? Ez dezu ikusi baserri programa orduan, Ikusi dezu deluxe. Nik baserriagatik mato. Kaixo, Natalia Perez naiz. Baserriko azken kanporatua. Gazteara etorri naiz, nitaz asko hitz egin delako eta gauzak argi uzte. Natalia, favorez, utzi inutil bat izateari. Segone gaixua jarri dioten karga. Hainitzen bezortzi inutila naizela, inutila izango bani, ez nuke karrera bat eta master bat izango, guapita. Beste bat, venga, dale. Denok nahi deu Natalia porkoa jutea, baino Segone bertan gehatzea. Itzoiek, errespetu falta bat da, ja, Natalia, eskuak poltsikoetatik atera ditzakezu mesedez? Behintzat, itxura egiteko. Ider 40 bat, eskuak ateatzeko poltsikotik, beitu, hemen dazkat, gustatzen zaizu? Ikusi nirazkazala ze politak. Pesada bat da, baino, enzi Natalia pixkat, vibes de leyendita. Ze potorroa ikutzen proba guztitan, hor jarraitzeu. Así que mis respetos a tu coño. Matxin azpiroz, eskerrik asko. Eskerrik asko nire bera horroto partez. Eskerrik asko. Matxin, hala. Talde urdine da perfektue. Bakarrik Natalia sobran dauela. Bueno, oier arroba ez dakit nola, dakazulako izen bat itxusia. Nahi baezu, kastinera jun, eta gero, hitz egingo egu. Nataliak saioan jarraitzen du. Puf, pereza maxima. Segonerengatik ez balitz, ea Natalia laizter kanporatzen duten. Zuretzat, stop segonistas, mesede. Onartena hoia. Amorru amatit Nataliak ezerrezitia eta dena Segoneren eskutan egotia. Ta gero, Natalia super happy flower, ez neska horrela ez. Ez detela ezerrez egin, baina zu baserria ikusi ezu edo las Islas de las Tentaciones. Cheryl, happy flower zuretzat. Natalia, gure Heidi euskalduna, bere aitonakin. Next. Aitonak konta jazu, la. Heidi naizela eskerrik asko gustatzen zitzaidan. Segarren minutua eta Natalia ja, erdinegarrez. Protagonista. Buah! Hau nola da? Zuretzat, zu dakien zea. Zer gertatzen da, negarratze dozer txarra da sentimentu bat, espresatzeko modu batean, eta listo. Emozionak asko sentitzen ditu, eta onak baldin badira, eta txarrak baldin badira, horrela da. Arazoren bat? Natalia drama kontinuoa da. Bera dana da drama. Ez que soy una drama queen, drama queen, drama, gora drama. Natalia, iso. Unpopular opinion. Natalia, fan! Aitor maitia, unpopular opinio? Ez zaude bakarrik lasai. Fan kluba dakat, Instagramen kontu enten. Natalia Baserri fans. Edo algazi, no sé. Jarraitu, follow. Hitzegi behar dugu beste lehiakide bati buruz. Natalia, Maitane, traizioa. Nire ustetan bai, nire ustez traizioa. Natalia faltsukeritan ibilizela. Netzako bai. Eta zu, kalera. Zer iruditu zaizu Nataliaren mezu hori? Zikina. Bere jarrera zikina eta mezu hori zikina. Oso. Bi hauei ez diet protagonismorik eman nahi. Ez naute ezagutzen. Ez ezagutuko jate hauek. Ordu gutxi egon geha programan. Gainera lehenengoa juntzinen. Gure aurka. Lehenengoak ateatzea ondo etorri zaizu, Telebistan, irratian, eta batez ere nitaz hitz egiten. Nik uler dezaket mundu guztiari ez gustatzea. Baina, entzun izan behar dudana oso gogorra izan da, Ni faltsukeria zuekin ez nintzan ibili. Ni konpetiziora jo nintzan. Maitane, faltsuani? Zu gehiago. Faltsua zeba, nik ez nizuen nominatu, talde guztia nominatu zizuten, zuri eta Maiari. Maitane, gogoratua arazi nahi dizu, zu nire gana hurbildu zinela, flojita ikusten zenidalako, baina ordunik esaten dut, zein daka hemen estrategia, zuk alanik. Nire itxura honek ez du ezer ikusirik ahultasunarekin. Gainera, etorri nintzen baserrira proposamen batekin. Nire gorputza eta kurbak reibindikatzera. Jende guztia ikusteko balio dugula baita ere, eta ikusi, bla, bla. Era guztietako gorputzak daude. Lodiagoak, argalagoak, danak balio dute, danak balore berdina daukate. Lotxak, kanpoan, eta jende gehiago etorri behar da, beraiek demostratzeko asko balio dugula. Eta asko balio dugula. Beraz, maitatu zareten bezala eta beti aurre. Momentu txar eta oso gogorrak bizi ditut baserria, baina kriston esperientzia polita. Eta ez dut inoiz abandonatu nahi izan. Gora emakumeak eta errespetatu gaitezen denok. Gaztea.